Well, I'm very glad to hear that. Tira. Txalo zaparrada horrekin badirudi ados zaudetela Inigok esan duenarekin, ez da? Bueno, praktika batzuk ikusi dituzue pantailan, eta joaren hasierako argazkian bazan talde bat, ez da, Pozarren Jauzika, aste honetan tekniker Donostian zeudenak. Ba, gu bozeramalea gara, komunitataren bozeramalea gara, eta gure artean aztertzen ditugun gai horietako batzuk azalduko dizkizuet. Inigok esan duen bezala, talde guztiak ezberdinak dira, bata 1919an hasi zen, beste bat beranduago, batzuek esate baterako, hiriaren regenerazioa jorratzen dute, berdetzea, fabrikazioa danetik dago. Beste zentro batzu bikaintasun zentroak dira, eta beste gai zeharkakoago batzu jorratzen dituzte. Eta joak azaldu digun pelikula edo bideoan GIF proiektua ikusi dugu oso adabide politia. Beste proiektu bat, esate baterako gaitasun berdeak edo ekologikoak aztertzen ditu. Tira, denak oso ezberdinak dira, baina hala ere badira interes batzuk eta kezka batzuk denek dauzkatenak. Asate baterako lehenik eta behin pimeekin edo enpresa txiki eta ertainekin lankidetzan jarduten saiatzen dira. Eta nola egiten den hori, nire ustez, bikaintasun zentro bat, bueno, termino hori ez da bikaintasun zentroa zaila da azaltzeko, ez da. Nola azaldu hori enpresa batei, eskualdeko enpresa bati. Bada, beste alde batetik, nahiko lukete beraien ikasleek gaitasun egokiak eskuratzea. Nola egiten dugu? Eta hirugarrenik Erasmus Plus programaren finantzaketa jasotzen dute eta horregatik badago alde praktiko bat ere. Nola itzuliko gara gero Bruselara? 25 bazkide baldin badauzkagu nola kudeatuko dugu hori? Oso zentro handiak dira. Hau da, badira interes batzuk denek dauzkatenak. Eta hori dela eta proiektuaren liderrek duela bi urte erabaki zuten osa dezagun talde bat, batu ditzagun indarrak eta aleginak, eta naiz eta hasiera hartan ofizialki duela bi egun, ez da, ba, bi urte badaramatzagu elkarlanean. Eta ikuspuntua beti gora dator, ez Europako batzordeak ala esan digulako, ez proiektuko liderrek ala ikusten dutelako, beraiek esan dute, elkartu gaitezen, osaditzagun taldeak, Inigok azaldu duen bezala, eta ea hilero zer ikustezak egun, 80 minutuko bilera bat egiten dugu hilean behin, eta oso gai zehatzak jorratzen ditugu esate baterako etengabeko ikasketak. Edo pimeak, edo enpresa txikiak nola erakarri. Gaia edo zein izan daiteke, lider bakoitzaren premiaren arabera. Eta hartara, gure bikaintasun zentroek arrakasta izango dutela uste dugu. Ez ditugu kanpoko adituak gonbidatzen haiek esan diezaguten zer egin behar dugun. Ez, parekoen artean ikasten dugu. Proiektu bakoitzeko liderrak eskarmentu ikaragarria du eta denon artean ba asko dakigu jakina. Egon daiteke gairen bat, ba guk ondo menperatzen ez duguna eta orduan kanpoko norbait ekar dezakegu gonbidatuko dugu. Jakina, kanpoko adituren bat eta azal diezagula, ez, zer egin behar dugun. Beraz, sare moduko bada, parekoen artean ikasteko, elkarrekin ikasteko sare moduko bat, kode irekia daukagu. Eta ikuspuntu horri esker ikusten dugu liderrek oso ondo parte hartzen dutela, asko parte hartzen dutela, zailtasun asko daude, araudi asko bete behar dira, murrizketa batzuk ere gertatu dira azken bi urte hauetan, bidaiak egiteko esate baterako, ez da, diru gutxiago dago. Ba, harrigarria baldin bada ere, proiektuko 12 liderrek denbora atera dute, beraien agendatatik denbora atera dute, gaur aste honetan bertan hemen egoteko. Hemen bertan, eskerrik asko benetan, zuen aleginaren gatik, eta horrela danok parte hartzen dugu, eta horrela xe jarraitu nahi dugu etorkizunean ere. Nola lan egiten dugun ikus dezazuen, ez, honek belarrira oso politia ematen du, baina gero zaila da, izaten da, ez da. Esate baterako, nola erakarri enpresa txiki eta ertainak, ez da lehen esan dudan bezala. Ba, duela hilabete online taldeketa bat egin genuen, online business collegearekin, bilera bat egin genuen eta azaldu ziguten, haiek, beraiek, badutela enpresa txiki eta ertainekin harremanetan jartzeko modu bat. Beraien ingurukoekin, baina, esate baterako,
Etxe azpiko okinarekin nola jarri gaitezke harremanetan, arek ez baitu denborarik ezertarako, ez da? Ba, tailer harretan, hartan ikusi genuen, bat ditugula praktika batzuk nahiko onak, nahiko txukunak, guk erabiltzen ditugunak. Eta horregatik folleto edo liburuxka sortu dugu, hor ikus dezakegu nola arditzak egun erabakiak, esate baterako. Enpresa txiki horre denbora gutxi baldin badauka, baina hala ere, enpresako langilei prestakuntza bat eman nahi baldin badie, ba honela egin dezakegu. Eskuliburu praktikoa da, oso praktikoa eta oso lagungarria bai enpresentzat eta bai beste parte hartzaileentzat. Entzun dugu, ikusi dugu badirela zenbaki batzuk ikaragarri handia, 84 eskari, ez da, funtsa hauetatik edan nahi dutenak. Eta aretonetan bertan, bada jendia erantzunaren zain. Interesgarria iruditzen baldin bat zaizue, eta 12 proiektu edo lider horietatik zer edo zer ikasi nahi baldin baduzue, ber, apunta zaitezkete, nola egin? Hazi nahi baldin baduzue, Joaok ere azaldu dizue azkenean, ehun proiektu baino gehiago egongo direla Europan, finantzak eta funts horretatik edaten, ba, nahi baldin baduzue, ez duzue inolako arazori, borondatezkoa da, eh? Baina apunta zaitezkete inolako arazori gabe. Tira, jarrai dezagun. Gu gure beharren arabera lan egiten dugu, esan dut, lehen ere, hau da, elkartzen zarenean, batzen zarenean, ez duzu beste haren maila berean egon behar. Arek bi urte badara matza eta esperientzia handiago dauka. Ez da zer gertatzen, lasai. Datorren urtean esate baterako 11 bazkide berri espero ditugu. Eta berriak dira, eta ziurrenera haiek ere izango dute zer edo zer gurekin partekatzeko beraien esperientzia. Nere ustez, gaur egungo 12 kideek, ziurrenera, datorren urtean ere izango dute zerrikasia berri hoien gandik. Beraz, guk praktika elkarte bat gara, azken batean. 12 lider dauzkagu eta elkarrekin lan egiten dugu, gauzak partekatzen ditugu, elkarri lagundu, baina garrantzitsuena da, Europari ere laguntzen diogula. Horixe da garrantzitsuena, gure ikuspuntua, batera doalako, hau da, lider, 12 lider horiekin batera eta Europako batzordaren konpromisoarekin eta gure erabakimenarekin espero dugu ekimen honek arrakasta izango dela. Mil esker, eskerrik asko eta ondo pasa.